Buktegiko irakurketak. Ane la vaca. Historia aldatzen da. Zirrikitu, zirrikitu. Bilatzen jardun ezean. Ezin da inor aurkitu. Mardarasek eta loidik, naiz izan nahiko meritu. Aurrekoen aleginak, nahi nituen deskribitu. Jakin mina ase asmoz, arakatu deskubritu. Bertxo sorta luze honek, naiz ez guztiak kabitu. Ikusezinak zirenak, ikusarazi nahi ditu. Inork ez dezala esan, ez zirenik existitu. Inork ez dezala esan, ez zirenik existitu.